Ibaitzu. Eta hori, zerbait inberko dugu. A ver, nire ustez aklaro inberdu gidoia, benetan nabil. Más o menos, nik bi irudea badazka eta jungo gara banaka zehatzen, adiez albistegia. Albistegia? Albistegia. Albistegia. Bueno, eta albistegia nola ingo dugu hau. Igual Bing Noticias edo onun sartzea zeiturri eukiko dugu. Takit nik telebiste estetik ikusten, jendeak nun nik uste ditu olako gauzak. El País? El País, bai. El País de quién? Da galdera. Eskrito en serio badan hemen. Bueno, hemen Bing Noticias gure informazio iturri nagusia. Hemen, lehenengo albiste moduan agertzen zaigu. El Papa Francisco no presenciará el Vía Crucis del Viernes Santo en el Coliseo a causa del frío. Zerretik? Nik beste galdera bakat, ze hostia da Vía Crucis. Nik ez dakit, baina... A ver, Iñaki, hemen argazkian itxura turbioak, esan, tipuak. Iñaki. Vía Crucisera, mesedez. Hortarako ekarri zaitugu, friki batek, historian friki... Bueno, mejoratuko dugu eta esateak hau, zer izan daiteke Vía Crucis? Jesus eta olako gauzak, ez da? Bai, ibilbideren bat izango da, seguru rollo... Gurutze kalea. Rollo turistiko, bai, rollo bizit Donostia eta egin Vía Crucis Irundik Donostiara, horrelako zerbait. Hori izan daiteke. Ekarri etxetik zure gurutzea... Okerkaletik pasa eta... Hori da. Arte segi. Bai. Baina, gainetik pasadu, baina a causa del frío, zan, notizia hemen, Beroketa globala ari gehan garai hauetan... Papa Franciscori etzaio besteik okurritzen, nolako aitzakia txar bat pilatzea baino. Txapel kutre horrekin, Bueno, aitzakia seguramente aitzakia dela, zetik anoin dela gutxi ospitaletik pasada, ez? O, eso zeukidu. Hori posible alda. Zeba ez da pasa ospitaletik. Ez dakit, ur bedeinkatu pixkatekin, edo horrela konpontzeko moduan aita santuan gaitzak, ez? Bai. Egia da, ezagutu dituten aita santu guztiak, erdi hilda ezagutu ditutela, hori... Zergatik da. Bueno, beste azken orduko albiste batekin. Bueno, pues vamos con las tendencias que sí. Medias de colores. Ze maneix, ze iruditzen? Nik mediak ez dakit baina, nahi baldin bazue, nik galtzerdiak erabiltzen ditut koloretako puntekin. Beitu. A ver, bai. Beltza eta urdina ematen du, ez? Bueno, berde pixkatekin bai. Polita igual ez da, baina oso funtzionala da. Ze horrela bikotiak itea oso erresa da, eta baita ere badakizu zein dian zure galtzerdiak eta zein zure pixuki denak. Eta alde horretatik puntazoa. Bueno, zuen arteko elkarrizketak dira horiek, ez da? Bueno, beste tendentzia batekin goaz, Sí a los pantalones pitillo. Joder, con la manía dana positiboan planteatzeko, ez? Zergatikan ez no a los pantalones cagaos, edo... Sí a los pantalones petilla. Bueno, legalidade kontuak, akaso. Igual, sí a los pantalones CBD. Izan daiteke. Bueno, beste bat, Sí a la minifalda. Ados altzaude? Iñaki bai. Iñaki? Bai, berdin zit. Berdin? Nola berdin? Osea... Danak moda segera, baina si a todo, baina si hau da nahi erabiltzea, ez da? Ez dakit últimas tendencias omen dia, eta... Badakizu ekonomia jasangarria, eta zenbat eta tela gutxiago erabili, gona bat iteak orduan, gona gehiago indaitezke material berdina erabilita. Gasto gutxiago, ez da? Bai. Hori bai tendentzia berria. Bueno, eta beste berri garrantzitsu batekin goaz. Tortilla francesa, calorías, propiedades y recetas. Ze iruditzen, tortilla? Tortilla ez dakit, baina ni frantsesa baldin bada ja de facto ez zait gustatzen. También conocida como omelette. Claro, es que tortilla francesa errekin esateko kriston lana dira. Tortilla francese ezin du izan.
Eta ze ezaugarri dazkaba, omelet. Gizon delako pereza honek. emateko artikuluak egiten irakurtzeko. Bueno, irakurri negritan daben zatiak. Omelet, Se batían los huevos con sal y se cocinaban en una sartén con mantequilla. Muy francés. el Imperio Romano, eta... Egia, mantequillak kaloriak Bueno, igoko Iñaki, ditula pixkat. Zure ustez datu hau zuzena da, el Imperio Romano... Ze iruditzen zuri historia Ez dakit. sale eta historialari Tortilla eta segerala hori zan Zumalakarregi kintzuala tortilla... Ez frantzesa, baina, bueno, gure tortilla espainola ditu zaion hori berakin zuen hemen, ez da? Pobreen tortilla ere dei diezaiokegu, ez? Bai, sosua da, vamos. Horrela ematen botatzen omen zizkioten haugi pusketak eta horrelako gauza, bueno, segona. Bai, altzana gehiago. Eta Luis XIV, jartzu, que se popularizó en la corte francesa durante el reinado de Luis XIV. Jesús. Jesús es Luis. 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 Dituko dio, gordon. Eta con jamón, bardun ja hori ez da tortilla francesa, ez? Eta jartzen du Con queso, bere plater, jamón, champiñones, bai barka bere plater maitatuen azala. Joder, Agian oso. Luis XIV izan daiteke historiako lehenengo tortilleroa. Baitu. Ojo. Beste batzuk pentsatzen hemen 20. mendeko gauzak diala, eta ojo. Bueno, eta berriz ere Italiara joango gara, Berlusconi reacciona positivamente al tratamiento en el hospital. Hori zer da, kokainan positibo eman dula dolako zerbait, edo... Bueno, informaziorik. Iñaki? Bai, ematen du zeo zer dakala, leucemia olako zeo zer daka, eta hori, berriro ere hospitalian dago, larota urte zen badazkaia bastante dukiko ditu, eta... Gehiegi. Bai. Ba, egizu eze pasu zaio honi, ez? Hainbeste alako gizon itxurak iteko eta... Fiestas bunga. Fiestas bunga, bai. Ezin ibili eta hala ere ezin zuan onartu eta bi lagunekin horregon zan tente mantendu ezin ikan. Oain dela gutxi. Viagra ere ditzen diote, ez? Hori bai. O igual horreti dago hospitalian eta ez da leucemiarik antes errez, así que ojo. Bueno, nik uste albistekin nahikoa hain deula. Nahikoa, ez? Baina albistegia bukatzeko, kirol notizian bat edo horrela, bilatu, a ber, jarri Googleen notizia Noticias deporte de eta ber, deportes. lehenengoa. Kirol A ver, se tokatzen dan. bereziki o... Noticias de deporte. Noticias de deportes. Futbola izango da, seguro. Bueno, lehenengoa. Epa, mundo. El mundo. Bai, el mundo, venga, lehenengoa. Edmundo Dantes. A ver, el mundo. Iturri fidagarria benetan. Ahí ba, baloncesto. Zein importa si... Bueno, irakurri bat eta... Por favor, El avisador de radares legal. Bueno, de basketek irabazintzun aurrekoan. hemen, Lehenengo taldea. Masters de Augusta, golfa. Betu, John Ram. Indio txiki bat zen. Ez guk berzio bat dakau John Ramena, eta honela esaten du. John Ram burgesa handi bat zen. John Ram burgesa handi bat zen. Bueno, berdin zaigu abesti puta hori. Bueno, el golfista español con los 65 golpes de la primera jornada, -7, ez dakit bere koefiziente intelektuala den, se sitúa colíder. Zer nahi dezu esatia, nik badakat kuadrilan jendea, 75 kolpe aspaldi pasa dituna. Bueno, eta albistegiarekin amaitzeko, igual ja kirolak esan ditugula, eguraldiakin amaituko dugu, ez? Noski. Iñaki esan letra bat. Hogei. Hogei. Hogei garna zein da? Esan herrialde bat, edo Hiriburu munduko bat. hiriburu bat. Ez jarri munduko 20. herrialde jendetsuena. Edo, vale. Balio dezake, ez? Ja, bintzat ez dakigula zenbakiak eta letrak bere izten, ingenio nola pizkatekin bila berda hori. konpanduko. Países por población, capitales por población. Bueno, daturik, Googleen aurkitu horretik, Iñaki, porrarik egingo dugu. Ze, Espainia botako dugu 20 garrana. Gutxi dazka, bai. Oain ja kapitales ere bere izten komplikatzen ari zaigu asuntua. Baina, kapitales o herrialdeak esan dugu? Ez, capital. Vale. Hogei garrena, a ver. Ostra, Los Ángeles. Los Ángeles, E-E-U-U. Vale, el tiempo en Los Ángeles. A ver, ointxe behituko dugu. Tiempo.es badaka Los Ángeles eraino iristen da, o... Bueno, Los Angeletaz daturik, Iñaki?
Amabi milioi da eskala, ez? Jartzen du... Baina bestelako... Bai. Eta Los Angeles Lakers eta olakoak ez, bestelako daturik, badakigu. Bo, Hollywoodera nirea. Nik ezagutzen dut Los Angeles de Charlie. eskolan irterak iten genitunean autobusean jartzen ziguten pelikula mitiko bat. Oraindik ere jartzen da, Bueno, eguraldi paregabea Los Angelesen. A ber, ez. 17 gradu, prezipitaziorik gabe, eta haize goxo pixka ba, 5 kilometro orduko, baina Aha. Hori asko da o gutxi da, porque ni idea, nik gutxi dela esango Gutxi, ez da? Bai. Eta euririk ez aste osoan. Bueno, nahiko ondo. Badakizue, Los Angelesetik entzuten aizatenok, aste betian eguraldi nahiko txukuna. Bueno, hori nahiko suabia da, bereintzat, ez? Los Angelesen normalian desierto erdian hor ez dago... Bai, ez dakit, ura ateratzen nun baitetik, hartxe... Bilatu ingo dugu. ¿Dónde Está... está Los Ángeles? Gero jarri, ¿dónde están Los Ángeles? A ver. Pasadena, hori ez da talde bat, musika talde bat. Pasadena, atzo pasasana bai. Bai, izan A ver, daiteke. non Sucesos sexy izan daiteke pasadena, ez? Long Beach. Aha, Mexiko. bastante long, nola zoom atzerain eta... Luze. Bueno, bestelako daturik. Bai, ez nik nahi dut jakin, ¿dónde están Los Ángeles? Galderari erantzuna zein dan. Hori, akaso Papa Aitatxo Frantziskok, Aitatxo Patxik jakingo du, ez? Bai, bain geruen arabera, imaginatzen dut. Batez ere, zerutik gertu... zerutik gertu da, holako. Ez que badakizu hotza eta... A ver. ¿Dónde habitan Los Ángeles? Bueno, sartuko bera. Aha. Orrialde arraro bat, búsqueda avanzada de libros... Vale, sinopsis, azkarra, venga, bota. Las memorias y recuerdos de Pancho... Bueno, sinopsisa zerrena, honena, ez? Claudia Celisen, ¿Dónde habitan Los Ángeles? Liburuarena. Literatura juvenil jartzen du, Nik uste, ¿dónde habitan Guretzako Los ondo. Ángeles? Dala izena. Galdera da edo erantzut. Osea, nahi ez zait oso argi geratzen. ¿Dónde A habitan Los Ángeles o dónde habitan Los A ver, Ángeles? sinopsiak argitzen digun pixkat asuntua, ez? Pancho desde la perspectiva de su juventud. Nire uste sinopsisa baino, hemen Watanabe hogeita batik egindako lehengo reseña irakurriko dugu. Enjuagarme los ojos nunca fue suficiente con este libro. Zer iruditzen, Watanabe Ez hogeita dakit batik. hori kritika positibo bat dan, baina, bueno. Hostia, loro. Este libro me lo recomendó mi exnovio. Zer iruditzen? La pregunta es, ¿era tu novio cuando te lo recomendó? Kasu horretan ulergarria iruditzen zait. Venga, bota, besteren bat. Mari Carmenek zer esaten du Mari Carmenek? Edo Jess Martínez. A ver, Mari Carmen. Mari Carmen, este Simplemente libro es algo maravilloso. simplemente maravilloso. Todo él me remonta a mi infancia, a la belleza de las cosas que de verdad valen la pena. Belleza Beraz, esan duzu- bueno, hemendik, literatur gomendioetan, Claudia Celisen, Donde habitan Los Ángeles, Mari Carmenek euneko gomendatutako liburu bat. Nik uste Mari Carmenek hau irakurtzen dula semea afterretikan itzuli zain dagoen bitartean. Bueno, orduan, egualdiakin listo, ez? Bai, zeinek entzungo gaitu Los Angelesetik ez baldin bada, oza... Bueno, honekin albistegia txispun. Eta orain, pasako gea urrengo sekziora. Adibidez, jakintza antzuan sekzioa. Gaurko, jakintza antzua. Bueno, konta iguzu, Alex. Zein da gaurko jakintza antzua? Bueno, gaurko jakintza antzua atalean desagertzea arriskuan dagoen elementu bati buruz arituko gara. Bakizu ezein? Izan leike xatur elementu galanta dala, bea ere.
Ez dakiz zein da xatur, baina ez da xatur ez. Itrioa, elementu bat hori ere. Ba ez. Katxiaz ari gara, katxia. Eta bai, katxia, Katxi. Eta enago morga, bueno, Busture aldean dagoen hotel hortaz. Ze badakizue hotel katxi dagoela morgan, ez da? Bai. Noski. Ez, katxiaz ari gara. Gogoratzen duzu, katxia, Iñaki? Nik gutxitan hartu edo, baina uste dezala hola kriston katxarroa eta dana topera betetzen gauza bat, ezta? Bueno, zehazki, katxia, 750 mililitroko edukiera duen plastikozko edalontzi bat da, Iñaki. Bai, ezta? Bai. Eta baltzenekien, bere izenaren jatorria, gaztelaniazko kasi 1 litro adierazpenean oinarritzen dela. Joa, nik euskera... Kasi 1 litro, katxi 1 litro. Oso graziosuak espainolak. Bai. Gu kakin idazten da beti, ez? Katxia. Zateek izaki nola ikuste zuek. Guretzat, bai, izan lehike bilbotarren batek asmatzea, ze 750 mililitrori kasi 1 litro zeinak ditzen dio. Bai, bilbotarren izan behar. Edalontzionek dauzkan izenetaz ari garela, beste izen batzuk ere baditu. Alloro, Mini, kuba, litro, maceta, megamaceta, kubalitro, megabaso o kacharro. Baina hori dana Naparroan izango da, ez? Espainialdian ikuste. Espainialdian? Vale. Maceta. Honena, duda gabe, megamaceta da. Baina, eske ezin da izan aldi berean maceta eta megamaceta gauza berdina, ez? Bueno, egia da gertatzen dela, zurituari kaina deitzen diotela leku batzutan eta kainari kainoia, baina... Izango da, arazoa, Izan daiteke. Ni akordatzen naiz, txosnetan horrelako basoak jarri izan dianean, noiz kalkulua ateratzen ibili gala, eta mendikan gorentziak ematen dizkiogu Ibai Txoriri, dala Debako Txosnaguneko katxizale handienetakoa. Katxi batek, iaia baliozula kubata baten bikoitza, eta eta 750 mililitro dauzka. Kubata bat eta pixkat gehiago sartzen zen, ez da, bueno. Bueno, eskerrik asko, herri mugimendua finantzatzen aritu zareten katxizale guztiei. Bai, mil esker benetan. Bai, eta bihotzez. Galdera bezala zeba desagertu behar da, o ez da konsumitzen, ez da iten, o ni idea. Gauza asko, bezala igual eizagatik izango da. Ez? Nik uste, katxian eskatzezian edariekin lotura duela. Eskatzezian katxi pitufo, edo katxi... Bai. Nik zerbeza eta... Edo kalimotxo, baina CH-ekin. Katxi kalimotxo... Igual bizitzeko modu oso baten, edo parrandarako modu oso baten gainberarekin batera. Bai, katxia zerbait kolektibo gisa ulertu dezakegu, ez? Kuadrillan, kuadria osoan zatartzezan edari bat bezala, eta gaur egun, nik uste ere koronavirusak ere eragina izango zuela hontan, baina aparte, kolektibidadea pikutara doala bai estatu dezakegu, ezta? Bai, katxiak bezala. Bai. Izan daiteke... Similutu dauna, bai. Katxia adierazle bat kolektibotasunarena. Oin dana da crossfit eta dana dia olako kontua dia. Crossfit C edo K, zer da K? Crossfit eta katxi ez du ez batea. Lasturtikora karekin. Planteatu dezakegu katxien presentzia herrialde baten sozializazio mailaren edo, bere ekonomiaren sozializazio mailaren adierazgarri bezala. Posible, bai. Baten batek, hemendikan aurrera Kubara edo Txinara edo Ipar Koreara bisitaren bat inden baldin badu, mesedez eskatu dezala katxi bat taberna ezberdinetan, eta bial dezala informazioa ona. Asko eskartuko dugu. Bueno, eta orain zer? Gaurko jakintza antzu, esain antzu hau, eta gero, igual sakutuan sekziora pasako gea. Bale. Alô, meu povão! Vamos festejar! Inspirazioaren zakutoa. Vamos celebrar, quero festejar essa explosão.
Ta, mane, zer da ba sakutuan sekzio hau? Bueno, ba, jake lehenengo aldia da niten dugula, ba, saldu inberko dugu. Hemen dakau, sakuto bat. Poltza bat. Poltzaka bat. Eta hemen barruan daude, ba, bueno, ideia ezberdinak, eta, bueno, sartuko dugu eskua, eta ikusiko dugu zer tokatzen zaigun. Bez? Dingo dugu, kasu praktiko bat jarriko dugu, adibidez. Iñaki, zuretzat galdera. A ber, zeda. Zeinek irabaziko luke, eta argudiak eta garatu bat nahi dugu, zure erantzuna indartzen duena, Godzillak edo Nokia 3310 batek? Buf, Nokia batek beti. Osea, Nokia batek beti. Zerian, Godzilla nik monstrua zaratago... Ez dezu izango ez tala existitzen, ez? Godzilla ez tala existitzen argudio bezala ez du balio, ez? Ez du balio. Ez dakik goratze zuen, baina, de hecho, Godzilla mutrikun bizi da. Egia, bai. Gutxi hitz egiten da hortaz, baina bai, Godzilla mutriku harra da. Ba, nidea zindan Godzilla hori, ez dakit... Bere garaian portuko obretan, bueno, portuko edo... Zarata hori egite zituen... Aurako aura hartan. Gojira. Bueno, berriz datoz, ez? Murtiko portuko obrako. Igual berriro dator Godzilla. Godzilla bi. Bai. Izango da kasu honetan. Bai, Edo, gainera Godzilla bi ere oin dela gutxi. Aloroz esaten duen mutriku barrekin, gero txosnaguneko basuak iba itzun De barra. komentario batekin agertuko jala, duzu lasai mutriku horrek ez dute inoiz onartuko podcast hau entzuten dutela. Bai, no Hori ona, ondekarria. Ba, resumen, Nokiak irabaziko du, seguramente. Seguramente. Bai, segurazki, ba, ezin dalako afirmo, ez? Dana... Bueno, filosofian gehi sartu gabe, nik ikusten duten arazoa da Nokia nahiko objektu pasiboa bezala. Ba, Godzillak inoiz eluke Nokia 3310 bat suntsituko. Hori, ba, orduan jo irabaziko. Horrek ez du azalpen handirik behar. Baina nola garaitu dezake Nokia 3310 batek Godzilla? Denbora pasatzen utzi eta listo. Godzilla hil barko, noiz baiten, ez? Mutrikuko lehengoa hiltzan, ez? Ja, ez da inbeste entzuten, o... Izan daiteke... Nik uste mutrikuko berdeen alderdiekin lotutako zerbait dela. No, nahiko berde ikusten dut nik erantzun hori. Izan daiteke Godzillak bere oldarraldi hauetako batetan flishgain inguruan dabilela Nokia batekin topo egitea eta hainbat gau pasorekin, segurazki. Bai, eta guztiak suntxitu nahian dabilen horretan Nokia irenstea. Bueno, orduan ja hilda Godzilla. Claro, pentsatu Nokia 3310 bat daramadazula sabelean eta baten ematen diola zenbaki horretara deitzeagatik. Ez vibrazioa txakan horrek. Dardara. Eta gaina, eta ze bateri, bueno. Igun leike perfectamente 3 hilabete zure tripa barruan dardarka. Bai. Dardarka. Pobre Godzilla orduan, momentu horretan, vamos. Bueno, beste dale. papel bat ateako dugu sakutotik. Eta benetan nahi da papelak ateratzen, A ber, zer... Bueno, Alex, hontan zuri zuzenduko dizut galdera. Esango nuke bere garaian atea zala albistea idiak dopatzen zituztela idi probetarako eta bar, ez? Batek konfirmatzen du. Bai, zeu zer entzun da. Zeu zer entzun da. Sonatzen dit, bai. Bueno, normala, Nik dopajeaz bakarrik Lance Armstrong eta Errusiar estatu dopajea bakarrik dakit. Bueno, eta mainstream da. Eta oso anaiak, noski. Anaiak, bueno, gertuko dopina, badakizu, kilometro zero. Galdera da. Zer gehiago dopa daiteke eta zertarako? Idietaz aparte? Bai, idietaz aparte. Idi probetan, o... Bueno, gauza desberdinetarako. Zerbeza dopajea da, edo... Garatu ideia hori, Zer motatako dopajeaz ari gara? Ketaminaz, adibidez, edo...
humorezko programa bada, ez gea kimika organikoan sartuko, así que bueno, edo zein gauza, zure gaitasunak edo pertzepzioa bera haunditu dezakeena. Adibidez, botatzegatik topatu dezakezu oilar bat, inoiz abestu ez dezan, gau osoa esna pasako duelako, adibidez. Edo Godzilla, akaso? Godzilla ja nahiko dopauta dago Nokia bere saberean daukala. Doping japoniarra. Indetectable. Indetectable. COVID-19aren azken kasu gehienak bezala inork ez ditu detektatzen. Zer gehiago Bueno, DJ bat, adibidez. Zerbait originalagoa, mesedez. Taxista bat. Taxista bat. Bueno, baina parentesia ingo dugu, badakizue. Taxistak direla eta, bueno, nor tartean taxistaren bat baldin badago lasai egon dadila, ze bera justu salbu espena da. Bueno, hemendik deialdia egingo dieu taxista sektoreari, ibaizu entzuteko lanean dabiltzanean, ez? Bai. Guk propaganda ingo dugu. Osea, zuk herri batera jun eta drogak edo prostituzioa kontsumitu nahi baldin badituzu, hau da zure programa. Galdera egiozu konfiantzazko taxistari. Bai. Taxistak dira droga eta prostituzioaren eta guk ez dugu paginas amarillas. Ez dugu drogan eta prostituzioan aldeko aldarririk egingo, baina hori bai. Kasuan kasu, Taxisten alde bai oraingoz behintzat. Bueno, prostituzioa edo droga konsumitzera baldin bazijoaz eta taxia hartu behar baldin baduzu, mesedez, otoi, eskatu jozu taxistari ibaizu jartzeko irratian, ezta? Bai, noski. Iñaki. Bai, azkenean ni bai zuren propaganda dopau dezue guaintxo bertan, así que ondo. Eta, bueno, dopatu daitezken animalia edo gauza gehiago pentsatzen jarrita, adibidez, dopatu dezakezu kaleko uso hauetako bat, aitzu uso hauetako bat, eta soka batekin metro erdira lotuta eduki, udako egun beroetan egalen bidez etxea irestatu dezan. Bakizu ze pasatzen zaitenei behin? Etxetik lanean igual. Etxetik lanean ninduala, de repente, horre goizeko 8 aldera, plaza berrian, eta tipo bat, etortze zaita, espera! Eta ni, ze hostia, tipo zeia. Eta, espera! Eta ni, erdilo, horrela jarraitu nun, eta dituzian, hijo puta, horrela, hijo puta dituzian, eta bakizu zertan izan? Usuak harrapatzen, hola, sare batekin, eskopeta batekin, sare bat irekitzezun eskopeta batekin, eta usuak espantau nizkiolago. Hijo puta dituzian. A ber, hori galdetu beharko genioke gure herriko konfiantzazko taxistari, a ber... Zentsuratutako edukia. Joder, manes, tío. A ver, tío, sin más, o sea, humorea da, eta dano dakigu hemen esaten dugun gehiena, gezurra dala, ez? Ez dakit, ez dela jun eta galdetu taxista bati, a ber... Zentsuratutako edukia. Bueno, eta honekin amaituta... Zer manes? Ja, bi aldiz nahikoa. Baina txistea oso ona zan. A ber. Eta hau da, lehenengo zentsura, lehenengo bi zentsurak ibaizun. Zentsurak atea, esan dezakegu. Nik proposatzen dut zentsurometroa martxan jartzea. A ber, zeinek jasotzen ditun zentsura gehien. Gaira itzulita. Hemen inork ez du ezer esan, baina non daude usoak. Debako udala, non daude usoak. Horrek arrabako zitun, ez? Hijo puta ditu zizunako. Edo, akaso,
bueno, debaku dala seinalatzeaz aparte, Xapi elkartera joko dugu. Akaso, usoak, katuak jaten emateko erabiliko ziren, ezta? Bai, eta kaso sortu dezakegu purra elkartea edo ulu elkartea herriko aitzuzoen kolonia kontrolatu bat sortzera begira. Kolonia kontrolatuta. Vale. Seinalea gaizkiago eta jartzen du katu kolonia kontrolatuta. Vale? Vale, debako uso kolonia kontrolatuta bat sortzeko. Ez? Bai, noski. Bueno, eta orain zer? Zer esaten zuen, sakutotik beste bat edo Venga, pasako geha aurrengo... Iñakirin beste galdera bat. Iñakiri ingo dio beste bat. Ja que gaurko konbidatu berezia dala, ba... Afanoso batzuk zate, sakunto guztia gastatuko, horrela jarraitzen. Txitxarro dirudi. Vale, hau ona da. Bai, Eta hau, a ber zer dan. hau danok batera iteko da. Asmatu ditzagun antolakunde berri izenak izarren hautsa abestia oinarri hartuta. Adibidez, antziduri hitzarekin, sortu daiteke Alzheimerrak eragindako jendearen asoziazio bat. Az? Venga, Iñaki, dale. Izarren hautsa egun batean bilakatu zen bizigai izan daiteke antolakunde bat ekologista. Edo familia tradizionalaren aldeko antolakundea. Izan daiteke. Euskal Boxa. A ber, jarri letra Googleen eta ber zer asatzea egun. A ver. Mikel Laboa, edo Mikel Lababo. Edo Laboa de Mikel. Nik imaginatzen ditut Euskal Herri mailako antolakunde ezberdinak prozesu hau jarraitzen eta izenekin asmatu nahian. A ber, enbor, menau komentzitzen, ez? Ardaska, gauza hauek flojoa dira. Bai. Izarren hautsa izan daiteke rollo alkoholikos anonimos bat, jende drogodependente batentzat, ez? Bai, etorkizun hobe baten alde, ez? Eta Aukera, Aukera ja... inmobiliaria izena igual. bueno, edo diru laguntzak ematen dituzten prozesuren bat, edo horrela, ez? A ber... Kate... Bai, katekin zeingo zen. Katekesis. Bueno... Goaz... Antzerki taldea, ez? Izan daiteke, edo gogorki. Gogorki zer izan daiteke. Talde bat edo zer. Boxing club. Boxing club. Boxing club. Gogorki boxing club. O CrossFit box. Nengo alda, gogorki uste ba, hola, crossfit behar deola dana, A ver, letra, ez dakagu letra osua inun, A ver, taka. Arratea pixkat, zarata teklatuakin pixkat, bete dadin isiltasuna. Letras.com. Letras.com, ez que, karo. Zergatik ez gauna, etorri. Jakintzak igual balio dizu. Bilakatu, antzerki, bilakatu eta goaz. Badakigu goaz antzerki taldearen inspirazioa abesti honetatik datorrela, ez da? Bai, beste gauza asko, beste antolakunde asko ezela. Menperatzeko premia, hori zer izan daiteke. Beste iba. Bueno, beste bat botakoet. Egia, edo bere egia. Jueces por la democracia, edo... Edo, atez-ate joten dira nolako erligioson batzuk, ez? Egia kolektibotik nator, eta hemen nator zuri panfleto batzuk banatzera irakurriko ez dituzunak. Ekin. Hori badago. Ta ekin, berriz. Hori ere badago. Jakintza. Iñaki, zer izan daiteke jakintza? Edo zer alda izan, ez? Badago ja jakiunde antzekon bat, olakon bat izango da, ez?
Seguru hori ere izarren hautsan bersio zahar batetatik ateratako, bai. Eta lege berriak, lege zarraren aurkakoa, zer da, Podemos edo... Liberalak hobeto. Ciudadanos antzeko bat horrela pixka refundatua. Bueno, hor dakazue letra osoa nahi dezutenok kontsultatu dezazuen. Bai, eskatuko dizueu, izen originalik eta gainera antolakunde horren izaerari buruzko proposamenik baldin badakazue, idaztea gure korreo bat, Bai. korreo bat ingo eta ze izen eukiko du. Edo zer esatezula igual hartuta dago. Josek... Zentsuratutako edukia. Bueno, bi eta bat. Merezitako zentsura honek ere. Eta, hori, ibaizu, harriko dugu, ez? ibaizupodcast@gmail.com. Vale. Okupatuta aldin badago, urrengo irratsaioan zuzenduko dugu, eta ingo dugu este Principios... ibaizupodcast@gmail.com. IH-rekin, badezpada. Ibaizu. Hori, bidali horra zuen proposamenak, eta urrengo sekziora pasako gea. Urrengo sekzioa da. Ey, marqué tu número, voy de vuelta, del otro lado no, por Ustekabeko kolaboa. Estoy cantando y se me escapa tu nombre, he intentado olvidar pero no creo que funcione. Mi corazón está Bueno, ustekabeko kolaboan asunto hau da, nola jendea gonbidatzen deunean, normalian ez duten ona etorri nahi. Nola normalian, lehengo programa da eta. Bakizu zenbat pertsona gonbidatu dituten nik gain arte ona. Bueno, Iñaki bakarrik animatu da oraingoz. Eta, kolaboratzaileak beste modu batetara bilatzea planteatu dugu. Eta da, deitu ingo ditugu eta zuzenean grabatu. Derrigorrezko kolaboratzaileak, beraz. Bai, bortxaskoak edo, behintzat, espero ez dutenak. Batek hartzen badigu. Bueno, hemengoak ere pixkat bortxeko. Bueno, eta zeinekin hasiko gea? Nik bi aukera ekarri dut eta lehenengoa da Kauldiri deitzea. Kauldiri ondo. Bai, kontua da Kauldik da pertsona bat bere egunerokotasunean gertatzen zaizkiona. Beste edozeini bizitza luze oso batean dakizkioken gauza arraroa guztiak batera baino gehiago. Edo hori da behintzat mitoak esaten duna. Deitu. Deitu ingo diogu eta galdetuko diogu Kauldi. Zer egin dezu gaur? Edo zer moduz, ezatiakin igual nahikoa, ez? Bueno, nik uste lehenengo abisatuko diogula grabatzen nahi gehala, ez? Detalle bezala. A ber. Venga, dale. Kauldi... Bueno, bitartean, Iñaki, zein dezu gaur? Lo, jan eta lo gehiago. Perdón, Iñaki, Bueno, zer rintzen atzo? Hori da, galera, orduan. Zu kontu daki zein hon atzo, manes. Eta zein zenun? Gure entzulek ez. Beto. Gure entzulek ez, ordea. Bota. Egun nahiko aspergarra izan zen, ezta? Bai. Boxeo exhibizio bat ikusi genuen. Inork irabazia zuena eta gauza hundirik ez genunin. Bueno, Manes, dale, venga. Hor da. Igual aurikularra jarri, ez? Ez, jarriko pixkat derdira behira, hobeto funtzionatu du lehena. Ari, hor da. Flipatzen nahikoa, esango, hau ze bestia edan nahi deitzen. Gau txarrena da bueltan. Bai. Kauldi, zezatek. Ondo, zein zera ez dakatela gordeta? Oso ondo. Okerkale irratia, gea. Okerkaletik zuzenean. Hostia, ondo, ze? Ibaizu programaren lehen saioa. Zer moduz, Kauldi? Ondo gabit, zu ze? Bueno, hemen gaude, azaltzeko. Zeintzu gaude? Hemen gaude ni Manes, Alex Turri eta Iñaki Zagarna. Ibaizu Okerkaleko humorezko programa grabatzen. Eta tokatu zaizu izatea Ibaizu programako lehenengo ustekabeko kolaboa. Dios. Ez da direktuan, ez? Ez. Ez, baina lasai. Berdin grabatuko dugu. Bueno, Kauldi, zer moduz eguna?
Ondo jonda. Bueno, azteko, igual. Non zaude, Kauldi? Ontxe, Palma, Mallorca. Bueno, eskertzen dugu, hola, deia merki bateako zaigu. Bueno, Bai. eta zein dezu? Balearetan. Ba, gaur saka politxa pasau dugu. Ze atzo anima bizan gauza. Así que gaur lasai. Bueno, orduan, Ze jandegu, bueno, hemen nabil argentino batekin eta gasteiztar batekin. Eta jandegu Fritz Mallorquin. Eta hori zer da? Hori da, etxerrian sobran dauzen guarrada dana batera. Eta gero arroz brutala horren sobrak, juntatzen dianean arrozakin. Bueno, oso ondo. Así que- Orduan, resaka pasatzeko menu ez dino, Zaka bea. pasatzeko. bai, da, Menú ligerito. kebaparen berzio berritua, edo, ez? Hori da, keba mallorquín. Kebab mallorquin, vale. Bueno, eta, gure entzulei azaltzeko. Zertan zabiltza Mallorca aldian? Ba, justo etorri lanera, 3 eguneko lanera hor argazki laguntzaile moduan, hemen iten dira hor publizia eta gauza asko. Eta justo deitu zeaten, eta hondik nola Mallorquin mantentzen nahi zen, ba, hona etorri naiz. Eta orduan, jake gaur resakoso zabiltzan, galdetuko izu, eta zer rintzen atzo? Ba, atzo gogor jarri zen gauza, zebukau genuen hori lan hau, bueno, ibiltzen naiz hori, katxarroak eramaten, bestiak eramaten, El cacharrero. De pipa. De pipa, areia sakua, bestia higo, burdin batzuk jetxi, hori argazkilaritza esaten den hori, ba, Bai. justo kontrakoa. Así que doblauta juinan juerga batetara, eta gaur, egun gogorra, danontzat. Bai, baina hori gauza gutxi kontatzeko, segurua frito gaur. Bueno, beste ere mati galdetu beharko diogu orduan. Hori, Atzo hori. zer rintzenun. Bai. Ze, Bueno, ba, Ez hementxe da, gaude. Ibai zuren lehen programa grabatzen. Segurazki, Joder, ba, bueno, segituan egingo dugu publiko. bai, Ez da ez? zuzeneko emisioa, truk hori desbelatu dezu jada. Oso gaizki, Kauldi. Bai, Bestela, seguru etzala nabarituko. Baina, bueno, hementxe gaude, ba, zerbeza batzuk eranda gu ere bai. Eta, Gu hemen gabiz kotxe baten, a ber, aparkamento bi, ere, zerbeza batzukin. Osea, esan Momentu dezakegu, momentu txarrian. esan dezakegu deba bezala dala ingurua ere. Hori da, antzeko. eh, Eguzkita, baina antzeko. Badago ota. Ota, itxoin, ezke gauza, zakit euskara ordera aldau konbertsazio ontxe berten. Bai, ulertzen dugu. Baina igual aldio argentinonari galdetu. venga, bale. Ausazko kolaborazioen artean, argentino bat, Hori gainera, da, palike hori da, dexente konbertsazio eukitzen dute, ez? internazionala. Oso ondo, jarri guzu, Vale, nola hitzen da? dago, Victor, akaso? Nacho. Nacho, Nacho David, oso. bihar seguramente gota egongo data, eta David hemen saiatzen aber nola parkau. Bueno, berekin jarriko dizuet. Venga, Bai. dale, Nacho. Konexio internazionala presentau, eta zango dizuet. Bai. ¿Toñe? ¿Qué pasa? Bueno, Nacho, buenos días, buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Un saludo Cuéntanos. para todo el pueblo de Euskera. Saludos. Saludos, Nacho. Dale duro, tío. Bueno, cuéntanos, Siempre a tope. Nacho, cuéntanos, ¿quién eres tú? Bueno, a ver, yo no soy nadie, solo soy mis amigos, O sea, eres tú y tu circunstancia, podríamos decir. podríamos decir. Sí, como ya lo decía el gran filósofo, dígalo usted, por favor, Esto el hombre es y su circunstancia. Ortega y Gasset de Pablo Casado, ¿no? también, que creo que se lo copió Ortega y Gasset. Pero Ah, esto puede es de cuando era Pablo soltero. Ah, vale. Claro. Bueno, Las Nacho, ¿y circunstancias. qué Después hicisteis empezó ayer? con ¿Qué las hicisteis drogas. ayer? Cuéntanos. ¿Qué quieres que te cuente? A ver qué hiciste ayer. Bueno, ayer nos fuimos de fiesta con un amigo Cauli. ¡Hemos encontrado un sitio, colega! ¡Vamos, Nacho! ¡Dale, Bueno. Nacho! Herria zurekin. Han traído suerte. Y nada, lechoncito, piripiri, tuki tuki. El mítico vídeo de Instagram, ¿no? Sí, no, pero en serio se descontroló. Asadito.
se nos descontroló en serio. Pero bueno, nos cuidamos el uno al otro. Bueno, Nacho, creo que llegamos hasta aquí. Muchas Bueno, gracias Nacho. por tu colaboración. Aparcar bien, no deis golpes al de adelante ni al de atrás. Justo la estamos liando, qué pena no poder filmar. Una pena, sí. Eso Bueno. es lo loco de la radio, pero bueno, imaginación. Os dejaremos liándola. Y cuando lo subamos a YouTube os pasaremos el link también, ¿vale, Nacho? Bueno, Para que veas bueno, tu vale. colaboración Gracias. estrella. Bueno, y gracias por llamar y por escuchar la voz sudamericana. Y, Bueno, Nacho, bueno, una cosa, te vamos a proponer una cosa. Vamos Vale. a hacer un brindis aquí vale, y propon tú a favor de qué es el brindis, ¿vale? lo propongo yo. Sí, Y lo primero, siempre la amistad, que es por lo que brindo yo siempre. vale, muy bien. Estamos a favor de la Y- amistad. Y porque la clase obrera se entere. Vale, está muy bien también. O sea, por la amistad y la enemistad de clase. Exactamente. Muy bien. Bueno, Nacho, eskerrik asko eta mila esker Ibai zuren lehen programan kolaboratzeagatik, ezta? Bai, mila esker. Ondo segi. Muchas gracias. Y pará, quiero decir las dos palabras que sé en euskera, en Euskadi. Venga, dale, Nacho. Pimpilipausa y laguna. Oso ondo, Hostia. Nacho. Oso ondo. Ya. Venga, Un bai. abrazo, amigos. Bueno, Nacho, personaje berezia, ezta? Bai, internazionalakin zeate, ja, Tita, Bai, bai, lehenengo bai, saioan ja, eta... Nazioarteko Nazio- kolaboratzaileekin, eta Ale, zuk ze hitz dakizkizu argentinoz? txebere. Txebere. Bueno, ez dakit, Txebere. igual mexikarrez edo ez dakit ze hizkuntz, bueno, ze dialektotan den, baina... Ja, bueno, badakizu, konkista eta gero, horra... Bueno, igual amaitzen joan bergera, Bai, ezta? bale, amaitzeko, azkenengo proposamen bat daukagu zuentzat. Eta honako hau da, aipatu dizuegun korreo helbide horretan, ibaizupodcast@gmail.com. Jaso nahi ditugu zuen proposamenak euskaratutako esamoldeenak. Eta aprobetxatzen dugu hemendik, Einaut Mugarza okerrezpaldimanago saludatzeko edo agurtzeko. Ez da Indio Ilar Mukiaren itzulpenaren Egilea. egile bezala. Adibide bezala hartuta, Aupa Inaut. no es moco de pavo bat, ez da Indio Ilar Mukia bezala itzultzea edo antzerakoak egitea eskatzen dugu. Bueno, igual guazen errepikatzera. Errepikatu berriz, ariketa zein. ibaizupodcast@gmail.com. Helbidean jaso nahi ditugu zuen euskaratutako esamoldeak. Adibidez, montar un pollo ollaskoa montatu, izan daiteke adibidez. Edo, no es moco de pavo, ez da Indio Ilar Mukia. Bueno, eta jasotzen ditugun proposamenen artean, zertako nahi dugu Bat, jendia parte hartzea. Sariren bat banatuko dugu, ikusiko dugu. Badazkagu hainbat buruan, baina spoiler gabe lagatzen zaituztegu. Baina jakin, onenak edo, bueno, irabazleak behintzat jasoko duela saria. Beraz, zein zalantzarik eta bidali. Bueno, eta guzti honekin, bagoaz, ezta? Bai, Bueno. zerbait esan nahi duzu, Iñaki. Bai, benetan ondo pasatzen da programa bala, eta manesi eset esan dioten guzti horiek, animatu, eta etorri onera ni baino pizkatxo gehiago kolaboratzera, eta eskerrik asko gaur neri gonbita osatu. Menudo moñas, venga, corta. Ai, Ale. agur. Apaga la radio. Ale, eskerrik asko, Iñaki, zuri ere. Agur, Ibaizu! Bueno, bagoaz, Maneix, zer dago? Pekotza United, Afrika Baeta. Erakundea eta iziz Goi mailako bilkuran Udariek dirurik ez Ta ze urruta konsuman
goi mailako